Ni jaio nintzen, altzan, Gazteluenen, 1963an, 1963, ez, 1923. Hogeitiruan jaio nintzen, martxuan, eta atzaldeko ordu batik jaio hemen nintzen, hori berriro enteratu nahiz. Dena denakin, beti egunoi, eta hola, izaten zen. Gero, pixka oskortu ginen nien, ura jarri behar zutela. Arteko zatekan, Donostia ura karri. Tube jaundia, eta gero, inguruko bazarretarak eta hartu behar zuten. Eta ikusi nun, hau egitea da. Gizon bat, bigote eginda, eta zanga tube jartzeko irikia zeon. Eta han gizon bat, lanien, aizan. Eta muntukuzkorra bazala, gauza guzitan umiek aurra zartzeia. Eta nirean beste mogu izango nintzen, zartu nizan aurrea, eta gizon hori alien zehau zarritzei nun. Baina gehiago gizon hori, enun ikusi urte atzutan. Eta nik orduan nituen 4 urte. Eta tube jarritako fetxa, tikandakit, ni 4 urte nitu orduan. Gero, gizon hori zein zan da, Tomas Aguinalde, ayuntamentuko linternerua, izaki, baina enteratu nintzen, handik 10 urtea, Eta, gero eskola, batzutan eskola jun, bestetan itaurrian, ganon aurrean ibili behar zara, eta gaur egualde hona do, eta gaur ez da jutei. Zaharren anitzan, eta bestieko hain iku miek, nire alabierrez nahiko mia, orduan. Eta, gero, jantzita, ibilita, eskolata, batzutan baita bezetan ez da, egualde honien baita txarrien ez da, gero, bestelare, inorreino talentu gehiago ez da, gero, atzea gehatzen zen. Grupoako atzea, eta beti irotza izuna, pena, bildurra, beste ematen zehitzeko uste bat zenun temat, gaur. Larraskatua, ondo ikasi gabia utzi bat zenun, gaur una jutian beste bat egiten, da zuk ez, beti gua atzea gehatzen zea. Normala da hoi, eta gaur reala pasakoa. Gaur reala pasakoa. Gurasoak nungoak, Jose? Gurasoak? Gaztelunen bertan jaiua. Aita, ama berez Katalienekoa. Arrieta laua izaten do, txioi. Oan Irizar dioi, oan Irizar dia. Arrieta Irizar dioi. Barkestiko zan oien ama. Barkestiko horre esposatua. Gizona Katalienekoa, nire lehenguzua. Laua izateko eta nire lehenguzua dia. Alkarrekin farienti egia. Gero, eskolatik 13 urteo, 14 bai baino, ez eguneno jundako hola, eta gero gabeko eskola bizkat, gero hasi ginen nien, arratzien, aita ganako gobernatu bitartien da arratzien da, antxoa jute ginen eskola. Egunien ordu bete, eta guebizimu gola zan. Zenbat nahi arreba zehazte? Gu 7. 7. Eta 4 arreba, 3 arreba moja, eta bat esposatua lautatikan, gero 3 mutil, bat hila da, oain seminarista izan duzan, ez zu gaurko asko bezala buare atea intzan, urtatzu pasata, eta gero ondarra baltu guzetan debi izan, lanian, baina, 5 urte hil zen. Bestia linternerua, bigarrena, nire segidakoa, ua bain dibizia, arrekelaro 21 urte eginak, eta gazte kontu ikizto hor. Denak edadien aurrea,